Urrengo balada eredu epiko lirikoen joerakoa da. Gogoratu, joera horretako baladetan kontaerak garrantzia handia daukala, baina asmatua dirudiela. Oro har, era horretako baladetan ez da ez pertsonen ez lekuen zehaztasunik ematen. Kontaeraz gain, elkarrizketak ere presentzia eta garrantzia handia hartzen du balada epiko lirikoetan. Horrela, poesiak indar berezia irabazten du. Iradoki egiten baititu egoerak. Arrazoiari baino gehiago, intuizioari begiratzen zaio. Brodatzen ari nintzen baladaren egituran, balada askotan bezala, zera antzeman dezakegu. Testu baten errepikapena, edo modu teknikoan esan da, bihurkia. Aire bat entzun nuen itsasoko aldetik. Itsasoko aldetik, untzian kantaturik. Azalpen gehiago gabe, entzun dezagun errezitalariaren jarduna. Brodatzen ari nintzen, enesalan jarririk. Aire bat entzun nuen itsasoko aldetik. Itsasoko aldetik, untzian kantaturik. Brodatzea utzirik joan nintzen amagana, ea aterako nintzen gibeleko leiora, gibeleko leiora, itsasoko aldera. Bai, abil aurra, abil, esaion kapitainari etor dadin afaltzera, hemen atxeden hartzera, hemen atxeden hartzera, sala ikustera. Andere gazte xarmanta, hobe ezin daitekeena, iparraizea dugu, joan behar dut aitzina. Ezin irten bainaiz, hauxe da enepena. Andre gazte xarmanta igotzen da untzira. Han ematen diote lo belarra papora. Eta untzi handian lo dago, gaixo aurra. Jaun kapitaina, nora daramazu zuk aurra. Berehala itzulezazu hartu duzun lekura. Hartu duzun lekura, aita amen gortera. Nire marinelona, eda ezak, eda bela, beti nahi nuena etorri zaidak aldera. Ez du kainusu etortzen zoriona eskura. Jaun kapitaina, nora ekarri nauzu ona? Berehala itzul nazazu hartu nauzun lekura. Hartu nauzun lekura, aita amen gortera. Andre gazte xarmanta, hori ezin egina. Hirurehun lekoatan joana gara antzina. Ene meneko zara, orain duzu orena. Andre gazte xarmantak hor hartzen du ezpata, bihotzetik sartzen du eta hila doa lurrera, aldiz haren arima egaka zerura. Nire kapitain jauna, hauxe duzu makurra, nire marinelona, nora jaurtiki aurra, nora jaurtiki aurra, horra itsas zolara. Hirurehun lekoatan dago itsas lehorra, oi, ama anderea, so egizu leiora, zure alaba gaixoa, uinak darabil.